Gaurkoan, Zizur Txikia bisitatuko dugu. Bertan, Juna Agirrerekin egongo gara. Sortu zaizu zuri literaturarekiko amodioa, eta zergatik parte hartu zenuen sari hauetan? Nik betidanik izan dut idazteko, idazketarekiko amodioa, ez? Txikitatik beti gurasoak irakurri izan dizkiguten liburuak, eta nik ere askotan irakurri izan ditut liburu pila. Eta gero ja 10 urte inguru neuzkala, ja hasi nintzen gehiago idazten, ez? Pixko bat nire ideiak liburu eta historiotxo txikietan plasmatzen. Eta hainbat literatura sari ezberdinetara ere apuntatzen joan nintzen eta probatzeko. Eta literatura sari honen inguruan amak esan zidan. Ez berak entzun da, bidali zidan niri gehien gustatzen zaidan estiloa, azken finean hori delako, ez idazteko niretzako gustukoena hori da. Eta orduan esan zidan, agian ez da ideia txarra, aurkeztu zaitez. Eta horrela erabaki nuen aurkeztuko nintzela. Eta irabazi zenuen, gainen. Orduan, zein esango zenukezu zetoki da zuretzat gustukoena idazteko? Niretzako noski beti idazi izan dut nire gelan. Niretzako hori da leku erosoena. Ni gainera gustatzen zait idazteko tramankulo pixko bat zaharrak, ez aitzinago erabiltzen ziren horiek erabiltzea. Gustatzen zait lumekin idaztea, ez? Eskuz egindako horrietan, idazteko makinak, horrelakoak asko gustatzen zaizkit. Eta baditut horrelako makina bat nire gelan, eta horrela ibiltzen naiz. Eta zuk inspirazioa non aurkitzen duzu? Etxean edo adibidez historia honetan hau egiteko non inspiratu zinen? Nik inspirazioa esango nuke leku guztietan bilatzen dudala, ez? Edo zer gauza ikusten dudanean edo batzuetan okurritzen zait eta esaten dut, hau erabili dezaket nire historietako bat idazteko. Honen kasuan, okurritu zitzaidan lehenengo gauza izan zen amaiera. Esan nuen, okurritu zitzaidan esaldia. Okurritu zitzaidan, kaletik gani joala esaldi hori. Eta esan nuen, hau bikaina da honetarako erabiliko dut. Eta momentuan bertan apuntatu eta gero ja bestea okurritu zitzaidan. Ze liburu gomendatuko zeniguke? Novela beltza edo beste generoren bat nahi baldin baduzu? Niretzako novela beltza generoa gehien gustatzen zaidana denez. Nik beti gomendatzen dut autore berdina, Natasha Preston. Ditu liburuak gaztelaniaz eta inglesez, ez dakit beste hizkuntzetan ere izango ditu. Eta hori bere liburuak bikainak dira, beti ematen dizute sensazio bat hor asko gustatzen zaidala, tentsioa oso ondo erabiltzen du. Zuk euskaraz irakurtzea gustuko duzu edo nahiago duzu beste hizkuntza batean egin irakurri? Uste duzu itzulpenak ongi eginak daudela, novela beltzaren kasuan adibidez? Nik egia esan, noski euskaraz irakurtzeko aukera dagoenean, nik gustura irakurtzen dut euskaraz nire ama hizkuntza delako. Baina egia da ikusten dudala ez daudela liburu asko euskaraz lortzen dutela beste hizkuntzetan lortzen duten berdina, nolabait. Zuk esan duzun bezala itzulpenen kasuan, ez? Inglesez idatzita dagoen liburu bat euskarara pasatzean batzutan ez dute lortzen sentsazio berdina geratzea. Eta niri horrek amorroa ematen dit, izan ere euskaraz ez izatea horrelako aukera liburuak irakurtzeko eta sentsazio hori izateko noski badaude euskaraz ere liburu bikainak. Baina hori da nik sentitzen dudan honen inguruan. Eta orduan, imaginatzen duzuk nahiago duzula irakurri filmak ikustea baino, nik bietatik nik ere filmak eta asko ikusten ditut.
Baina, bueno, irakurtzeak daukana da, gero ere nik idazten dudanean erabili ditzaketala beste idazleek erabiltzen dituzten ideia berdinak, ez orduan, bueno. Ibi Samer, deitu ninduen oso ezaguna egiten zitzaidan erizain batek. Une hartan bertan altxatu nintzen eroetxeko auki ez erosotik, eta bera jarraitu nuen korredore meharrean barna. Pasillo hura ez nuen nire bizitza osoan behin ere zapaldu, eta baziren 5 urte nik eraikin hori ikusi nuen lehen alditik. Zure laguntza zeharo eskertzen dugu, benetan. Ez iezadazu eskertu. Gizakiok, izaki soziala gara, bata besteari lagundu behar diogu. Guk ez baitugu besteak laguntzen, nor lagunduko ditu? Geroz eta gehiago aurrera egin korredorean barna, geroz eta hotz gehiago sentitzen duen. Udaberritik negura pauso gutxi batzuetan igaro bagina bezala. Zu bezalako neska gazte bat, Ibi. Aita gazte galdu zenuen, eta hala ere, zu eta zure ama gai izan zarete aurrera egiteko, eta gehien behar zuten horiek laguntzeko ere. Dudarik gabe, beste guztiontzako inspirazio aparta izan zarete. Mesedez, ezer esan baina lehen begira ezazu zeure burua. Egunero gaixoak laguntzeko prest. Zuk ez baduzu inspiratzen, nork bai? Dena den, nor bisitatzera etorri naiz gaur? Bere izena Fred Sanders da. Benetan bitxia da gaixo hau. Gertatu ez diren egoeretan parte hartu duela baieztatzen du. Egoera kezkagarriak. Inorez da gai izan berarekin elkarrizketa arrunt bat izateko. Horregatik deitu zaitugu zu. Garrantzitsua da gaixoarentzat osasuntsu dauden horiekin hitz egitea. Errealitatearen pertzepzioa ez galtzen laguntzen die. Zu berarekin hitz egiteko gauza izango zaleraren itxaropena daukagu. Baina ez kezkatu, ezin duzula sentitzen baduzu. Ez zara lehenengoa, ez azkena izango. Eta gogoratu. Ez du axola zer dioen. Bere gurasoak bizirik daude, eta berak dioen ezer ez da gertatu. Ados ba, goazen aurrera. Esan nuen nik. Fredek proposatutako guda irabazteko gogotxu. Zer izan zezakeen gizon hark hain beldurgarria zena? Adore hartu eta gelara sartu nintzen. Gizon hura ohean ezanda zegoen. Eskuak ertzetara eskuburdinduak. Arratsalde on, Sanders jauna. Hau Ibi da. Gaur zurekin hitz egiteko asmoarekin etorri da. Bueno ba, esan zuen, ate ireki aurretik. Ordu bat daukazue. Hori ondoren nahi duzunan joan zintezke. Zerbait gertatzekotan, dein azazu. Ados, erantzun nionik. Fred nolakoa zain jakiteko jakin minez. Erizainak atea itxi bezain pronto, Sanders jaunak begietara begiratu ninduen lehen aldiz. Ez dut uste, asko irango duzunik. Esan zuen lehen begirada bat bota hori. Bere ahotsa, agure zer baten abezelakoa zen, edo siesta luze batetik esnatu berritan daukazun ahotsa bezalakoa. Baina ez zuk espero baina gehiago iraun? Inork ez nau sinisten. Zertarako hitz egin nahiko nukenik, sinistu ez nauen norbaitekin? Galdetu zidan, nirekin elkarrizketa bat izateko interesik gabe. Ezin dut jakin sinistuko zaitudan edo ez badidazu ezer kontatzen. Bere begirada nire begietan galdu zen, hau esan nuenean. Ohean, posizio egokiago bat hartzen saiatu zen, eta horrela hasi zen agian entzun nahi ez nukeen istorio bat kontatzen. 13 urte nituen. Nire gurasoak diseinatzaile grafikoak ziren. Nire aita, proiektu luze batean ari zen lanean, eta ez zuen dirurik ekarriko etxera hau argitaratu arte. Beraz, amaren kontutik bizi ginen. Den ondo zioan. Harik eta egun batean, eskolatik etxera iritsi eta ama aurkitu nuen aurte. Lurrean botata, odoletan. Txakurrak besoan kosk egin ziola esan zidaten, baina nik ez nuen inoiz gezurgura sinetxi. Nire aita izan zen. Berak ez zuen inoiz maitatu, eta egun hartan, bere erramienta baliotsuena kentzea erabaki zuen. Aitak, bere emazteari kosk egin, pentsatu nuen. Agian gizonero honen egonkortasun mentala gutxi etxi egin dut. Gogoratu, Ibi. Ordu bat besterik ez duzu iraun behar, gizon honek esaten dituen astakeriak entzut. Beraz, mendeku bat pentsatu behar nuen erabaki nuen. Neure amaren bizitza suntsitu nuen. Suntsitu zuen. Beraz, nik berdina egin nuen. Kontatzen zioan ala, geroz eta gehiago egiten zuen irribarre. Gau hartan, ohetik antxan nintzen, ordu biak aldera, eta etxeko pianorantz gerturatu nintzen. Aitak, goizero pianoa jotzen zuelaren jakinaren gainean nengoen. Beraz, aurreko estalkia askatu egin nuen.
Ez zedin denbora nahikoa egona etxata. Hurrengo goizean, pianoaren estalkia ireki zuen beti bezala, baina partitura erdian zioala, honek atzaparrei eraso egin zien, eta haietako bi hautsi egin zituen. Bere irribarrea geroz eta itxusi eta desatseginagoa izan zen. Zer egin zuen zure aitak? Atza apurtuekin ezingo zuen lanik egin, galdetu nuen nik. Biktimaren mina bihotzean barna sentitzen nuen bitartean. Baina horrek ez ninduen inora eramango. Bi hatz horiek berehala sendatu ziren. Ezen nik nahi nuen mendekua, beraz, beste zerbait probatzeko ordua zela erabaki nuen. Erlojuari begiratu nion. Ez nuen batere gogorik, bere aita gaixoari zer gehiago egin zion jakiteko. 15 minutu besterik ez ziren igaro gelara sartu nintzenetik. Azperen egin eta gure zoroari begiratu nion berriro. Bazirudien pozik zegoela bere historia kontatu ahal izateagatik. Nire gana gero eta gehiago gerturatzen saiatzen zen. Ni geroz eta urduriago jarriz, lotuta zegoen arren. Ibi. Ama bisitatzera ospitalera joan ginen adietako bat aprobetxatu nuen, eta estropezu egin arazi nion. Nik nahi nuen bezala erori zen, eta bera besoarekin lur harritxua jo zuen. Oraingoan lortu nuen haren besoa ustea, lorpen handi bat. Haren barri txikia garaipen oiukatzen zuen, eta ni, berriz, lasai egoten saiatzen nintzen. Nahi zenuela lortu zenuela ikusten dut, aipatu nuen, elkarrizketan parte hartzeko saiakera batean. Banekien hori hasiera soilik ez zela, eta nire eskuak dardar egiten zuten pentsatzeagatik soilik. Ez, esan zuen. Ospitaletik oso gertu geunden, eta oso azkar hartatu zuten. Gainera, beso hori ere sendatuko litzateke. Nire amarena ezin zen sendatu. Baina, xuxurgatu nuen nik. Kopetan izerdiotza sentitzen nuen bitartean. Ez zen nahikoa izan. Beste zerbait egiteko beharra nuen. Zer zehazki? Aita pozoitu. Bota gurea sentitu nuen, hori entzun duenean. Ezin nuen gehiago, hori gehiagi zen nirezat. 35 minutu gehiago, Ibi. Jakina, nik ez nukan pozoirik eskura, eta ez nuen astirik lortzeko. Beraz, etxeko erremedio bat erabili behar izan nuen, espezifikoki detergentea. Besoa apurtua zeukala eta janaria prestatzeko ezela gai aprobetxatu nuen. Bere janarian detergente pixka bat gehitzeko. Gosarian, bazkarian eta afarian. Egunero. Ezin nintzen aita gaixo horren oinektakoetan jarri. Eta bere semeak egin ez zuen zerbaitengatik torturatu zuen. Zen ondako tragedia. Azkenean hil egin zen, ausartu nintzen galdetzera. Mespretxuz begiratu ninduen, baina azkenean erantzutea erabaki zuen. Hil egingo litzateke, baina prozesua mantsoegia zen nire gusturako. Gelaren iskina batean zegoen mai txikiaren gainean zeuden lasaigarriak begiratu zituen. Jakin izan banu, bazaudela askoz azkarrago erreakzionatzen zuten pozoiak. Horietakoren bat hartuko nuke, baina ez nukan hainbesteko ezagutzarik. Dena den, gizor zagura botaka egiten hasi zen, trepako mina zeukala esaten zuen, eta ezin zuela arnastu. 2 aste oso pasa eta gero oraindik zutik zebilen, baina horrek ez zion luze iraun. Handik gutxira, mareatzen eta zorabiatzen hasi zen. Medikuek ez zekiten zer gertatzen zitzaion. Eta zure ama? Ez zuen inoiz ezer susmatu. Nire dudaren aurrean barra burlari bat egin zuen. Bai zera, zuk nortzat daukazu ni. Erotzat, pentsatu nuen nire barnean. Utzien zarazu amaitzen. Esaten ari nintzena da, medikuek ez zekitela zer egin eta badaezpada gurpidun aurki bat eman zioten. Nire ama petinun zegoen. Ez zuen ulertzen zer gertatzen zitzaion bere senarrari. Gaixoa deabruaz maite mindu zen eta bere alde egon zen hil zen arte. Bera serrea bere hauts zakarrean senti nezakeen. 3 aste eta maradikatua oraindik ez zegoen hilda. Eta ni nazkatuta nengoen, gainetik kendu behar nuen. 20 minutu. Horregatik, gure paseoetako bat erabili nuen berriro ere, baina oraingoan nik neukan kontrola. Gurpidun aurkian mugitu nuen, hiriko malda handienera iritsi arte, eta ziurtatu nuen hainbat minutu izan zituela amaieran zeuden zuaiskak ikusteko. Izan ere, haien gainean lugaratuko zen. Ez dut uste hemendikan joatea ideia ona denik, Fred, esan zidan. Azkeneko 3 asteetan izan dudan ideiarik bikainena izan da, erantzun nionik. Gertatutakoa zohartzeko denborarik eman gabe, gizajoa jada egan zebilen, eta ni berataz barrez. 17 minutu soilik geratzen dira.
Honek ezin du gehiago itxoin, pentsatu nuen. Eskuak, oheko ertzetara eskuburdinduak zeuzkala aprobetxatu nuen, eta gizon ero hura itotzen saiatu nintzen. Nire eskuak bere lepoan jarriz, eta ahal bezain beste uzkurtuz. Esaidazu, agure ero hori, nola demonio jakin duzun hau guztia. Ez da zure historioa, ez ara zu, ni baizik, agindu nion. Berak ezin zuen arnastu, posizio egokiogo bat lortu nahian zebilela senti nezakeen. Hobeto arnasteko ahaleginak eginez. Tamalez, konturatu nintzen nire galderak erantzutea nahi baduen, bizirik beharko nuela Fred. Eta libre uste erabaki nuen. Arnasketa erritmo normal bat berreskuratzen utzi nion. Ni naiz nire aita zuena. Zu zirikatzen ez zaituen historia honetako kanpotarra zara. Arnasketa erritmo normalera itzulitakoan begiratu egin ninduen. Ni ordu oso bat iruditu zitzaidan tarte batez, eta barrez hasi zen. Barre burlati bat. Guda berak irabazi zuela esan nahi zuen barre bat. Ibi, zuk egiten duzun guztia, zuk egin zenuen guztia, pentsatzen duzuna, sentitzen duzuna. Dena nik nahi izan dudalako da. Saldi hau esaten zuen bitartean, ohe ondoan zegoen bihotz taupadak indikatzen zituen makina, bihotz taupada azkar baten soinua egiten hasi zen. Egoera hobeto ulertzeko makinaren gana gerturatu nintzen. 160 jartzen zuen. Erizaina korrika sartu zen gelara, lasaigarriz betetako jeringa bat hartu zuen eta besoan sartu zion Fredi. Hau egin ondoren, emakumeak irribarre bat eskaini zidan eta gelatik atera zen. Jakin badakizu pozoi batzuk besteak baino azkarrago erreakzionatzen dutela. Hau esan da, begiak itxi zituen, inoiz berriro ez irekitzeko asmoz. Eta hortxe zegoen, nire burua urtetan eta urtetan kontrolatu zuela zioen gizona. Nire bizitzaren helburuaren inguruko 1000 galderekin utzi ninduen gizona. Hilik. Zu gazteak literatura kontsumitzen dutela edo ustuzu goraka doala hau edo bera doala? Bueno, ez nago oso ziur. Egia da, gazteek ikusten dutela askotan irakurtzearena modu negatibo batean. Askotan pentsatzen dute eta asoziatzen dute edo eskolarekin, ikasketekin, eta beti ematen die pereza handia irakurtzea. Eta orduan nahiago dute bisuala den zerbait, filmak eta bezala. Baina, gaur egun ere digitalki badauzkagu aplikazio eta leku ezberdinak irakurtzeko, eta nik uste gazteak ere ari dira pixkanaka konturatzen literatura ez dela besterik gabe eskolak bidaltzen dizun etxeko lan bat. Ez, badaudela 1000 modutakoak eta besterik gabe asuntora topatzea zuri gustatzen zaizun hori. Dena den digitalizazio prozesuak ere ekartzen duena da, noski filmak eta horrelakoak gehiago kontsumitzea. Ondorioz, nik uste iraganean gehiago irakurtzen zela gaur egun baino, baina, nik uste pixkanaka badoala hobetzen asuntoa. Orain gustatzen zaigu ez, entretenimendua azkarra. Instagramen sartzea eta 3 argazki ikustea eta lotra joatea. Azkenean liburu bat hartzea gehiago kostatzen du edo kontzentrazio gehiago behar du. Ezakit, nola ikusten duzuna. Bai, ja bukatzen joateko, zer uste duzu gertatuko dela etorkizunean gazteak eta literaturarekin? Nik uste dut baita ere beharrezkoa dela hori pixko bat gaztei ikasten ari garenean baita ere ikastoletan eta horrelako lekuetan gaztei erakustea hori literatura ez dela besterik gabe zuri ematen dizuten etxeko lan bat. Zerbait faltan bota duzu edo zerbait esan nahi duzu edo gehitu nahi duzu edo bukatzat emango dugu? Ez dut uste zerbait berezirik esan nahi dudanik ez. Bale, 1000 esker elkarrizketa eskaintzeagatik. Berdin, 1000 esker zuri ere. Kaixo, Aitor, zer moduz? Oso ondo. Lehenengo gauza eskerrik asko gurekin hitz egiteagatik eta aurkeztuko zaituzu hitz zentroko kidea zara. Azaldu ezaguzu zer den zentro hau zertan egiten duzute lan? Bale, guk hitz zentroan hizkuntza prozesamenduan ibiltzen gara.
hizkuntza prozesamendua azken binean adimen artifizialeko arlo bat edo azpiarlo bat da. Azken aldian entzute handia izaten ari dana, ChatGPT eta GPT-4 eta historia guzti honekin. Eta hizkuntza prozesamenduaren helburua da hizkuntza adimen artifizialeko sistemak kapazak izatea testu naturala, guk erabiltzen dugun hizkera, azken finean ulertzeko edo behintzat manipulatzeko eta horrekin konpontzeko kapazak izatea. Eta zergatik erabaki zenuten nolabait horretan lanean hastea? Horren erantzuna nik agian ezen dizut oso ondo eman, talde mailan aspaldi hasitzalako itzentroa duela gutxi sortu zen, baina azkenean isa taldea gutxi gora bera jende berdina gara eta isa taldean aspalditik 30 urte bat daramatzagu hortan ibiltzen. Eta adimen artifizialan arloa aspalditik agian orain izaten ari entzute handiagoa, baina mundu mailan aspalditik ikertu izan da. Eta isa taldean helburu handietako bat da garatzen diren sistema horiek eta teknika horiek euskeraz ere erabili ahal izatea, normalean Amerikako taldeak edo mundu mailako taldeak normalean inglesez sortzen dira erraminta hauek eta gure helburua da erraminta hauek ere eskuragarri egotea euskeraz, euskeraz ibiltzen garen ontzat ere erabilgarri izateko. Eta une honetan zehazki zertan ari zarete edo ze proiektutan ari zarete? Azkenean talde nahiko handia da, eta orduan taldean bagaude predokak, doktoretza egiten ari garanak, ni bezala, bagaude postdokak ere, eta bagaude irakasleak, orduan nahiko proiektu desberdinetan ibiltzen gara aldi berean, baina ni pertsonalki oraintxe bertan hizkuntza ereduekin nabil lanean, eta hizkuntza ereduak dira, GPT-3 eta GPT-4 estiloko herramienta horiek kapazak diranak testu bat eman da testu hori osatzeko eta erabiltzen diranak chatbotak eta olakoak egiteko. Orduan ni itzulpen automatikoan eta ibili naiz iragana, baina orain hizkuntza ereduetan zentratzen ari naiz. Eta, claro, eske jendeak, ni ez dugu ondo ulertzen nire ustez nola egiten den lan honetan, nola lortzen duzu ChatGPT bezalako tresna batek, edo tresna bat euskeraz erabili ahal izaten, nola egiten da lan horretan? Hori oraintxe bertan ikerkuntza galdera ireki nahiko garrantzitsua da. Nola alde batetik nola entrenatzen diran sistema hauek, ez da, inglesez, edo zein hizkuntzatan, eta bestetik nola lortu dezakegun olako sistema batzuk euskeraz, orokorrean hizkuntza eurrituetan ondo funtzionatzea. Azkenean, hizkuntza eredu hauek, orain asko erabiltzen ari diren chatbot hauek hizkuntza eredutan oinarrituta daude, eta hizkuntza eredu hauek besterik gabe ikasten dutena da, interneteko testu pila hartuta, erakusten zaie, testu baten zati bat ikusita, aurre ikusten zein izango den testu horretan datorren hurrengo hitza. Eta hau milaka, milioika hitzekin egiten da, internetetik ateratako ahal izan den testu guztiarekin, eta azkenean, halako entrenamendu handia izan da, eredu hauek ikaste dute gutxo gara bera, ulertzen edo behintzat estadistikoki nolabait modelatzen, interneten aurkitzen den testuen egitura zer dan. Eta ondoren beste pauso batzuk datoz, chatbot bihurtzeko eredu hauek. Gaur, prozesu honen zati garrantzitsuena, edo nolabait, entrenamendu masibo hori da. Orduan, kriston testu pila behar dezu, holako zerbaiteko ondo funtzionatzeko. Horregatik normalean inglesez asko sobeto funtzionatzen dute. Orduan, gure ikerkuntza galdera nagusi edo da nola egin dezakezun, holako sistema bat ondo funtzionatzen duen alortza euskeraz, nahiz eta internetan da euskarazko eduki guztia atera, ez da inglesezkoakin konparatuta, ez da izango, ez da bataren bata. Eta orduan, hortan gabiltza, ze tradizionalki euskarazko sistemak normalean inglesezkoak baina asko okerrago funtzionatu izan dute, baina oraindik ikerkuntza irekia da, ez dakik nola zer hortuko egun, baina inbentzatu ustez posible dela aprobetxatzea dagoeneko inglesez zein dauden eredu izugarri on hauek eta adaptazio teknikak erabiltzea euskaraz sistema honak lotzeko. Eta azken aldian, jende asko ari da tresna honekin lan egiten, eta zuek bezala, ikerketak egiten eta nolabait jendeari honek
kezkatzen dio, jendeak kezkatuta dago, beldurra dagoelako, ez? Adimen artifizialaren inguruan hitz egiten denean, jendeari nolabait beldurra ematen dio, ez dakit, adibidez, ikastoletan ikasleek lanak ChatGPT-rekin egingo dituztela, edo unibertsitatean, edo dena delakoa, zer uste duzuzuk honen inguruan, beldur hori izan behar dugu, edo nola, ze jarrera izan beharko genuke adimen artifizialarekiko? Egiten galdera hona da, eta egia da adimen artifizialan inguruan nahiko beldur handia dagoela edo, eta batez ere bi beldur mota nahiko desberdin ikusten ari diran ere ustez bintzateke. Azken aldian, alde batetik daude beldur normalakoak edo esango nituzkenak nik dala, hori ikastoletan nola erabiliko den, edo edukazioan zer eragin izango duen, edo guke interneten ikusten dugun desinformazioan eta holakoekin, eta beste aldetik dago, jende bat kezkatuta dagoela, gero ez da adimentsuagoak bihurtzen badira sistema hauek, azkenean Terminator hartuko zaigun hemen edo lako zerbait. Nire ustez, bigarren horrek ez dauka halako zentzu handirik, sistema hauek azkenean ematen dute oso adimentsuak dirala, eta egia da, duela 3 urte edo zein galdetu izan bazenio, ea esperozun gaur egun holako sistema honak izatea ez esan izango luke, baina azken finean hainbeste testu ikusi dute, egiten ari direna azalerako ulermena edo ikasketa asoziatiboa da nolabait. Orduan ditutena da, gutxi gora bera, interneten agertu daitezkeen ezagutza eta ataza eta hori, ezagutza guztian memorizatu. Eta azareko generalizazio ditute, baina ez dute benetan gizakiok egingo genuken bezala ikasi, orduan ez dira benetan adimentsuak. Nik nuke dirala, oraintxe bertan, tonto bezalako bat gauza asko memoriaz ikasi dituna, ez? Orduan alde hortatik ni bintzat ez nago kezkatuta. Gero gizarte mailan eta baditu nire ustez arrisku larriak izan daitezkenak, adibidarri bat desinformazioa da. Gut ni testuan ibiltzen naiz, baina irudiekin, gaur egun posible da eskatzea sistema bati, zu irudi bat, ez dakit trampena, ez dakit norrekin hitz egiten, ez dakit egiten. Eta, klaro, gero ez da hobe funtzionatu gauza hauek, hemendik urte batzutara posible izango da irudi bat aurkitzezula interneten, eta ez dakizuea benetakoa dan, adimen artifizialeko sistema bat egin duen, edo artikulo bat irakurtzezu, eta ez dakizuea persona bat egin duen, edo sistema bat egin duen. Eta orduan horren inguruan kontu zibiltzea, eta batez ere agian erramenta hauek pixkanak gizarte adaptatzea, erramenta berri hauek ekartzen dugun errealitatera edo garrantzitsua izango da, baina nire ustez garrantzitsua da arrisku horietan zentratzea gehiago, ze jende gehiago kezkatzen dela beste arrisku esoterikoagoekin edo, eta ez dela azkenan zentratzen benetan inpaktu handia izan dezaketen beste dira. Eta badago ere jendea esaten duena nolabait adimen artifizialak pertsona batek egiten duen lanbera egin dezakela eta zentzu horretan jendeak bere lanpostua galduko duela. Zuk adimen artifizialarekin lan egiten duzula eta gure duzula egin dezakena eta egin ez dezakena. Esango zenuke hori horrela dela, gai dela pertsona batek egiten duen lana egiteko? Hori ere zaila da erantzutea ikusi gabe zein izango den ereduen bilakaera hurrengo urtetan. Argi dago lan asko aldatu egingo dituztela, hori nahi behintzat hortaz guzti ziur nago, badaudelako gauza asko automatikoki egin dituzketenak lehen gizaki baten lan manual asko eskatzen zutena. Azken bilan hori gertatu izan da, hori revoluzio industrialekin, eta egon dira invento asko egin dutenak izan dela, bagian lan bat desagertu egin da, baina azkenan gizaki batek egingo du lan hori, erramenta hori erabilita modu desberdinean. Orduan hori ziurre gertatuko da. Nire ustez, oraingoz behintzat, guztiz automatizatzearen ia edozein lan kostatzen zaio adimen artifizialari. Azken finean, gizaki batek lan bat egiten duenan bermatzen du, ez bakarrik, eskatzen dizun ataza egiteko kapaz izango dela, baizik eta kapaz izango dela nolabait garantizatzeko edo bermatzeko hori ondo egiten dela. Orduan, adimen artifizial sistema hauek askotan funtzionatzen baute denboran 80%, ez duk behar baizu zer beti ondo funtzionatzea, edo arazo bat baldin bada norbait egotea hori hor konpontzeko zaila da guztiz ordezkatzeak izaki bat olako sistema batekin. Orduan, oraingoz behintzat, hori guztiz ordezkatzearen lanak eta industria guztiz desagertzea, baina esaten ari den bezala, ez dut ikusten. Baina posible da nire ustez lan batzuk asko aldatuko direla edo desagertuko direla, hori zuertat, depende nola zein den sisteman bilakaera agian ikusiko da, horrengo zetan zenbatera inoko. Baina nire ustez, hori, pentsa gizakiok ez gara guztiz obsoletoak izango, horrengoz.
Eta orain zein esango zenuke dela zuen lanaren erronka nagusia? Gure lanaren erronka nagusia, orain bi erronka handia da, batez ere ni akademian ibiltzen gara, ez unibertsitatean. Eta esan deten bezala lehen sistema handi hauek entrenatzearen edo arloaren bilakaera azken urtetan izan da gero eta konputazio ahalmen handiagoa erabiltzeko joera. Orduan, GPT-3 eta GPT-4 eta bertsio berri bakoitzaren arteko alde nagusia, ez da nolabaiteko ikerkuntza aldetik ideia on berri bat okurritu zaigela edo, holako hobekuntzak ere badaude, baina gehien bat da, gero ez da GPU-ek dira erabiltitun ordenagailuak entrenatzeko. Gero ez da ordenagailu gehiago pilatu dituztela, gero ez da datu gehiago, eta orduan gero ez da sistema hobeak ateratzen dira, fuerza bruta entrenatu dituztelako. Orduan, akademian guk ez dauzkago alako baliabide pila. Orduan gure erronka da, okitza ze teknikak erabili ditzazkegun, edo nun egin dezakegun kontribuzio bat, guk egiten duguna da, ideien esparruan edo ikertu, baina ez daukago alako konputazio ahalmena hori orokorrean, eta gero bereziki gure interesatzen zaiguna dela, euskararen kasuan, adaptatzea hizkuntza eredu handi hauek aprobetxatzea dagoeneko egin dena, enpresa batek edo unibertsitate handi batek edo egin duena datu pila batekin eta konputazio ahalmen handi batekin, eta guk daukagun ahalmen mugatuakin edo adaptatzea alik eta hobeen gure helburuetarako. Eta lehen esan duzu ez dakigula nola ze garapena izango duen honek, nola nora helduko den adimen artifizialaren gauza guzti hau. Zuk zer uste duzu, hurrengo urteetan nola uste duzu izango dela tresna honen garapena? Hori aurreikuspenak egitea zaila da, eta normalean aurreikuspen asko egon dira azken urteetan, edo azken hamarkadetan, ia beti aurreikuspen guztiak okerrak dira, orduan sobrezki hemen orain esateten edo zer gauzak gero ez dute arrazoia izango. Baina nire ustez, orain gehien bat gertatuko dana da, azken urtetan, azken pare bat urtetan ikusi da ereduen eskala handitzen, espero genuena, baina hobekuntza handiagoak lortu direla. Bakarrik datu gehiago eman da eta konputazio ahalmen handiagoa botata sistema hauei, hizkuntzak gehiago beto manejatzutela eta harritzen gaitula lortzen dituzten gauzak. Ustez, gehien bat ikusiko dana da, dagoeneko GPT-3 eta GPT-4 eta guzti hauek egiten dituzten gauzen finketa eta produktotan hasiko dira enpresak sartzen eta integratzen sistema guzti hauek, baina berez oinarrezko ereduen gaitasun puroan horrez nolabaiteko freno bat ikusiko dugu edo, zen ustez datu gehiago sartzean teknika horrek azkenean muga bat dauka, eta nire ustez ez da nahikoa bakarrik bide hortatik jarraituta gero ez datu gehiago botata derrepente benetan adimentsua den sistema bat lortzea. Jende uste duna bide hortatik jarraitzen azkenean GPT-4 bota dugu aurrekoari bota genioen, baina 10 aldiz gehiago konputazio gehiago, berriro berdina egiten derrepente adimentsua bihurtuko dela. Nire ustez hori ez da gertatuko eta gehien bat ikusiko dugu produktu mailan integrazio bat eta finketa bat. Baina agian ez da gatarrazoia eta batek daki. Oso gai interesgarria da eta luzerako ematen du, baina elkarrizketa amaitzen joateko, ez dakit zerbait gehiago esatea edo zerbait garrantzitsua utzi dugun esateko? Ez, nik esango nuke hori, gehien bat bai garrantzitsua da, euskeraz nahi baditugu produktu hauek eta erraminta hauek eskuragarri egotea, benetan euskeraz natiboki erabiltzeko, eta ez bakarrik inglesera izuli behar izatea egiten den guztia, garrantzitsua dela hortan lana egitea, eta baliabideak, batez ere konputazioa eta holakoak euskaraz egiten kantaldeari lortu ahal izatea, bestela beti inglesez erabili behar izango ditu dugu. Eta, hori. Aitor, mila esker, gurekin hitz egiteagatik eta, egiten duzuen lanagatik, noski. Oso, eskerrik asko zuei. Agur. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.